Behien tuberkulosia kasuak direla eta kezka azleen artean, Euskal Hirigune Elkargoak mozio bat onartu du aho batez sektorea sustengatzeko. Handeatzeak gure karriketan inbaderen zenbait obra hautsi kendu edo behar bada ebatxiak balioa handia dute merkatu heltzean. Eta literatura solas ere Idoia Rodriguezek Euritan izena duen liburua argitaratu baitu, nerabeai zuzendua den obra hontan, eguneroko bizipenak eta goraberak aipatzen ditu. Arratsaldeon Baionatik, Lapurdiko hiriburutik gai hauek sakonduko ditugu berehala. Ongi etorri deneri. Behien tuberkulosia dela eta kezka ikaragarria laborantza munduan, 10 bat etxalde unkiak dira jadanik, ta denetan beldurra handia Frantziako gobernuaren zerbitzuek abere guziak hilkote dituzten, 1000 abere pasan unbeitan. Ehun kabale kontroleginik eta pozitiv elkitzen bali badia, bat dutzu lautan hoita 15 deusizpeiti. Mena hukiliti eta galuiti laboiantako. Hoi ezin hun hart da, eta geho bat balin bada ordin estadoen bekanika handi jiten da, eta kabalik haiten eta laboia biziki gaski uste, eta hoi ez dizuga haboa lan hun hartza. Laborariek eta azleak deia da jaio dute abere guziak hiltzeak, sailosoa eta laborantzaren geroa bera arriskuan ematen baititu, laborantza desagertzean beldurra beraz eta muinean funtsean arazo hau ikusten dute. Estado frantsesak behar diz uken statu endemne de tuberkulose duzen 0,1 ehunetaik aldepien izan behar dila, Estado frantsesak tuberkulozaitki, kanpoat eksportazion ilat juiteko. Eta hoi dizuk, horren gibelin, ahatentako bezala duzu, une maladi ekonomik. Eta hoi hortako gutuz, hori kontri gututzu borrokatzen, batutzu laboiek eta ez ditzuga halu usten eksportazionentako laboi hoien gaski jabiltia. Laborariak sustengatzeko Ipar Euskal Herriko Hirigune Elkargoak mozio bat onartu du aho batez, Euskal Hautetsiek zentzua duten neurriak erabiltzea eskatu diote Frantziako gobernuari, protokolo egokiak, abere guziak bapatean eziltzeko eta behar diren diru laguntzak emanez. Nik batit behiek, goizuntan hona jingabe behi geniatutit, enelana da, sogiten dit kabalikuntza diena, beste laboaiekoek bezala. Eta kabalikuntza bali madi, laboaia usur beki da. Lotxan usu, bestik bezala lotxan usu. Urtoz profilaksi hoi egiten dugunin, aizuekin, profilaksi ginondun, bete nahi gaiten da, eta gaiten du, aurten kohunda. Eta algarri gorten dizug, uan urte batentako behiek eniatut. Horta jarri gututzu eta badakizugu bihar gu izaten ahalgiel. Eta ezin hun harta eta behar da borrokate siuski beste giz protokola hoi ikus dezen. Tuberkulosiaren zenbait kasu Siberuan, gaitza Hego Lapurdiko zonbait herritan ere agertu da eta zer gertatuko den ez da batere argi. Euritan izenburua duen liburua argitaratu berri du Idoia Rodriguezek Euskal Kultur Erakundeak eta Elkar argitaletxeak antolatzen duten bekari esker. Euri izeneko 15 urteko neskaren bizipenak eta eguneroko goraberak ezagutuko ditu irakurleak egunkari formatua duen obra. Gaztei zuzendu nahi nuen lan hori, beraz umorea ematen saiatu naiz, espero dut badela. Eta iparjaleko gaztei ere, askotan azten ditugulako. Eta hor, Baionako referentziak badira, ingurumen honetako referentziak badira. Eta batez ere, behingotz neska bat zentroan eman nahi nuen, edo behingotz. Askotan azten dira, ala ere, eta neska hori lesbiana da. Eta bere bizipenak kondatu nahi nituen, erakusteko irakurleei denak identifikatzen ari direla edo zein pertsonaiei, denek azkenan gure seksuak edo orientazio seksualak edo gure generoak ez dolako egiten esolatuak izan behar direla, eta guk ere, haiek ere, zekin nola ezan, baditugula gauzak errateko eta interesgarriak direla ere.
Idoia Rodriguezek gazte literaturan genero estereotipoak landu ditu bere tesian, eta liburu honek lan horren burupena irudikatzen du. Nire tesia burutzen ari nintzen justuki ikusi nuelarik beka hori bazela. Eta pentsatu nuen, hor urtak pasaituzu aurgazte literaturako prozesuak, pertsonaiak kritikatzen. Egesada, orain entzatko zia alternatiba bat proposatzea. Beraz, azkenean nire tesiaren burupena da. Liburu honetan sexismoa eta homofobiaren inguruko hausnarketak ere lekua du. Helburua ez da pisua izatea, ez da moralista izatea, gehiago da erakustea nola nerabe batek egiten duen bere tokia atxemateko bere ingurumenean, eta hori neska, mutiko, homoseksual, heterosexual, transidentitatea eukan edo ezakitzer zaila da, batzuentzat bestentzat baino zailago noski. Ben hori da azpimarratu nahi dena, eta aski metaforikoa da ere, bazterketa hobekiago erakusten delako. Esan bezala Euskal Kultur Erakundeak eta elkarrek eskinitako aukerari esker argia ikusi du euritan liburuak. Orain animatzen den orok parada berri bat izango du aurten antolatutako deialdiari esker. Hor hirugarren deialdia izanen da, eta gaurtik goiti zabaltzen da, gure sareetan bidaliko dugu, eta elkarren sareetan, ekeren sareetan, eta genero berri batekin izanen da, eta genero berria da. Heldu bentzako nakazioa, eta horretan beraz aski zabala. Deialdian parte hartzeko zalantza duen orori mezua helarazi nahi izan dio idazteak. Noski animatzen ditu dela sortzen duten pertsona guztiak ausartzea, entxeatzea. Ez dugu deus galtzekorik, antolatzeko lana da, noski. Baina ausardiaren aletik nik ez dut ikusten zertan mugatu berkiren. Gauzak baina maitugu ejateko, aukera ematen badigute hartu behar da, nire ustez. Maiatzaren 31 arte hautagaitzak aurkeztu daitezke, eta ekainean beka irabazi duenaren izena ezagutzera emango dute. Inbader Euskal Herrian duela urte batzu bere lanak Bilbon agertu zituen, orain Lapurdiko kostaldean. Eskuin eta ezkerrolako zeramika mosaikoak agertu ziren joan den udazkenean, Angelun, Miarritzen, edo hemen Baiona txikian artezale ibiltariak pospozik. On s'amuse à faire le tour, à faire la chasse au trésor un petit peu. Donc là on va les chercher, là on va aller à la découverte. Inbader Frank Slama artista frantziarraren izengoitia da, mundu osoan biziki ezaguna, badira 25 bat urte olako lanak ezartzen dituela bapatean, eta baimenik gabe mundu osoko 200 bat herritan jadanik. Duela guti Seulen, orain hemen berriz ere Euskal Herrian, Getarin, eta Ziburun begira. Handeatzeak ere bai hemen bezala, merkatu beltzean edo saltzeko, Angelun obra hau desagertu da duela guti, baina asteuntan berrian bertzen horbaitek hauxe ezarri du. Inbaderrek milaka segitzaile ditu sare sozialetan, gainerat Flash Inbader aplikazioan bakotxak bere aurkikuntzak ezartzen alditu joko biziki atsegina. Je vais être à 77K, 2500 points, mon pote il a 10 000 points. Inbader artista ospetsua, baina misterioa handikoa ere bai, ikusezina baita, itzalean egotea nahiago du, eta lanak ustegabean ematen ditu berriki hemen gertatu den bezala. Lehen bakarrik lan egiten zuen, orain lantalde zabalarekin hori ere sekretua. Euskal Herria gustukoa duela dio, hemen ere tokiak begistatzen aritu da, eta gero, beti bezala, aitaren batean obrak ezagri ditu, agintariak. Argituak, Baionan pozikoroa, Angelu eta Miarritzen aztertu behar dutela zer egin, bereziki zainduak diren guneetan, herritarrekatik argi dute atxiki behar direla. Oui, ça reste une œuvre qui est quand même assez responsable. C'est compliqué, déjà il y a sûrement beaucoup de vols. Moi je trouve qu'il faut les garder. Ouais, faut les garder. Inbaderren lanetan denetik, jokoak maiz, baina konpromisua engaiamendua ere bai, begira. C'est devenu un sujet de balade surtout. On habite à 1 kilomètre, Donc on part à la découverte des œuvres.
Ara, ibilaldiek, bisitek eta miaketek aintzina segitzen dute hemen, Inbader artistarekin, gure gaurko agurra pasagunon, eta bihar arte.